Kaixo, gaur zuzenean lotutako 3 adierazle ekonomiko ditugu. Hau, astekonomia da. Industria jarduera nota ona izan zuen abuztuan. Iazkoarekin edo 2021ko balantzearekin aldera dezakegu. Nola nahi ere, datu ona izan da. Ekipo ondasunen emaitza nabarmentzekoa da. Ez ordea, energiaren ekoizpena. Bide positibo horretatik deskonektatuta. Industria jarduera handiago hori, lasaitasun iturria da. Horrela, gizarte segurantzan egon diren afiliazioen kopurua pixkanaka milioira doa Euskadin, iraileko datuak erakusten duten bezala. Eta gainera, antzeko igoera izan da gizonen eta emakumeen artean. Eta jakina, horren ondorio bat, irailean murriztu zen langabeziaren jaitziara izan da. Tasa 110%ra hurbiltzen ari da, helburu nagusira. Bereziki aipagarria da, gazteen langabeziaren beherakada. Hurrengora arte!